Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Apa, kaixo. Gaur berriro beste hauzak. Gau ibitau bat daugu hemen. Hori da, gaur hemen Jalilan Hamter daukagu. Zumarragan bizi den emakume hezitzailea. Eta, bueno, gai desberdinak ikutuko ditugu berakin. Hezkuntza mundura joango gara, amatasunaz behitze egingo dugu, islamaz. Eta, bueno, hala hasteko, zela aurkeztuko zenuke zure burua? Bueno, ni esango nuke nazela emakume marrokiarra, musulmana eta euskalduna. Bi seme-alaben amatxo eta bueno, bi kulturren arteko zubiak eraikitzen gabiltzala eta hoxe esango nukenik. Ondo, eta bueno, kontau pixkatola zure jatorri buruz, zenun jaio zinen, zure urtzaroa. Bai, ni jaio nintzen Marrokozen, Fraita izeneko herri txiki batian, Marraketxe inguruan dago, nekazari herria da. Eta torri ginen, ni etorri nintzen 4 urtekin. Nira itxa pixkat lehenago etorri zan, badakizu prestatu, etxea, eta pixkat lan egin, eta ia dena prezegoenean, gu joan ginen, markinara. Eta handik, ja mugitzen joan ginen, gero Durangora bizitzea, eta Durangotik Gipuzkoara jo nintzen. Etorri nintzen. Ondo. Bai. Bueno, ahora beste hauzak, ez? Beti perfilak disberdinak, eta oso ondo dagoelako gauzak, ez? Bai, hori da. Oindala pare bat programa beuk egin hemen Jasmin, eta islama be gai izan zan, ez? Eta hor, hitzen ginen berakin, bueno, berantzaz esan, eta berak esatezan, beran identitatean parte zala hijaba, zuk ez dozu erabiltzen, ez? Ez. Musulmana naiz, eta oso harro, eta musulmana izateak ez du esan nahi derrigortuta gaudela danok gure fedea modu berdinean jorratzeko, ez da, edo itxeko. Egia da, badaude 5 pilar garrantzitsu edo 5 zutabe garrantzitsuak islamean, eta musulmana izateko betetzen ditut, baina, jantzi edo jantzkera kodeak azkenean bakoitzaren esku gelditzen da pixka bat, eta fedea da zu eta jainkoaren arteko zerbait. Orduan, azkenen erabaki askea da, emakumeak askeak gara islamean, naiz eta jende asko aurreiritziak euki eta pentsatzen du islama matxista dela, baina guztiz kontrakoa. Islama etorri zan, beste gauzetaz aparte, emakumeari askatasun emateko. Ondo. Hor, suporatzen dut askotan gertatzen den bezala, ez? Igual komunitatean barruan batzuntzat hijaban erabilera oso, batzuntzat ezinbestekoa izan leik, ez? Horre sentitutu zure komunitatean aurre iritzia zurekiko, ero... Bai, noski. Bai, ez azkenen kulturak ere indarra hundixea duke. Eta kulturalki, Pakistan, Marruekos, Argelia, mundu osoan daude musulmanak, eta mundu osoan kultura asko daude, eta kultura asko dago. Orduan, segun, ze kultura dan, eta nola, ez dakit, emakumeak zelako rola dauken komunitatean, eta zelako, batzutan egisa da, ni ere presio batekin sentitu nahi zela, nire komunitatean, zapiaz eramateagatik, eta bai, sentitu dut, pixkat, igual, desberdin, jokatzen ari naizela, baina hori lantzen ari naz, eta oso garrantzitsua da, azkenen zure autoestima, zure segurtasun hori, ez da, emakumearen segurtasuna ondo forjatzea txikitatik, eta zure erabakiak hartzea. Eta aldi berian, hemengo, Euskal Herriko edo Europako komunitateetan ere, beste presio badago, ez da? Ez daukazu zapia jantzita, ezara guztiz musulmana, baina musulmana baldin bazara eta zapia jartzen baduzu, derrigortuta zaude edo sumisa zara. Orduan, presioa dago bi aldetatik. Orduan, zure bidea egin behar duzu, eta listo. Eta beste jendearen aurriritziak eta iritziak kasorik ez egin. Baina ez da erresa. Ez da erresa, batez ere nera bezaroan eta adin txikietan. Ez da erresa, baina Ja, ez da erresa, zure kasu 4 urteekin eterizak hemen Euskal Herria.
Eta zelan dereman bi kultura hori Bi kultura. desberdinak. Nik uste dut zure kultura hau da, ez? Claro que zure gurasoak Bai, handik etorri da, baina zu laburrekin ja hala da. iza zure kultura, Bai. ez zelan dereman bi kultura desberdina hori. Eramaten ditut, gaur egun oso harro, eta oso pozik, eta aberastu egiten nau. Eta ni usteet, kulturan ariztasuna, eta bueno, kulturan itzak askenen aberastu egiten duela, ez duela ezer kentzen. Beti gehitxu egiten dau. Orduan, niko gau ulertzen dut orain 36 urtekin, egia da 15 urtekin, beste modu batera pentsatzen nuen, eta azkenen gizartaren presioagatik, pixkat nahi zenun beste modura jokatu, baina karo, beste modua jokatzea, zan nahi du, ez zure identitatea alde batera usten duzula, ezta? Baina gaur egun arrotasun guztiarekin, eta gainera aberatsa sentitzen, benetan, eta egunen batean beste herrialde batera juten banaz, imagina, juten naizela Ameriketara, o Filipinetara, edo ez dakit nora bizitzea, hango kultura ere, nirea ingo dut, hau da, ni nahi dudan hartuko dut. Niri ondo datorkina, eta niri zoriontzu egiten dara. Dudagabe, ez, danengatik leku guztietati daukogu zer ikasi, eta zer barneratu, eta zer jaso, ez? Askotan komentatzen dugu, elkartasun gutxi kustotenian hemen, ez, hori Senegalen zan gertatuko, ez askotan hor, beste zoz erautze duzunian, eta botatun duzu falta, ez duzu, askotan igual beste kulturak ez ikusten ditugu, beste begirada batekin, urruntasunetik, ero, beti exigentzia horrekin beraiek ona etorri behar dino, eta ez duzu, baina guzen badukun ikasteko, ez beste batzungatik, eta zenbat aberastuko ginen benetan kulturanistasun hori emango balitz, ez? Arrazoi osoa duzu, bai. Eta hori, ni euskalduna eta marrokiarra, egia da bi kulturak maite ditut, eta bi kulturetako edo bi komunitateko gauzak hartzen ditut, eta erabiltzen ditut nire egunerotako tasunean. Eta zer daukazu bota falta zure kultura Marrokoa? Zer botatzen dut faltan? Zer botatzen dut faltan? Gisa da, hori, ezakit famili giro hori, ez da? Hemen ere familia aukete, baina familia gehiago dukazu, aitzunamonak, izebak, orduan, familia hori, sare hori, ez da? Babes sare hori, edo, igual hori faltan botatzen duzu gehiago, bai, familia eta... Familia goma da, eta... Bai. Beste familia eredu badago, ez? Hemen bauko lehenguzuak, baina beste ez dakizela, beste zentzu badauka, esaten dozunean, eta igual, hau nire hilo bada, eta nire zemerotan, zure hilo baita. Hori da zure hilo zure, baina berantzat hola sentitzen dago, ez? Gertuko, nahiz da, esan, igual, odolesko familia bezala, baina zure bizilaguna be familia sentitzen dozu, ez? Bai. Eta gero baitxa, islamarekin zerikusia duena, azkenean, Marrokos herrialde musulmana da, eta, beste... erlijioa praktikatzen duzu, hemen bebai, hemen pribatasunean, edo ezak nola esan, baina askoz ere orokorragoa da, eta erlijio aldetik erraxagoa da. Ez da zure erlijioa praktikatzea eta aurrera erapatia. Hemen zalantza asko suertatzen dira, ez? Adibidez begual herri mailan eta zela ditzen da, aurrekoan ospatu zen... Bildotz festa, ez dakizela esaten arabiarrez. Irkabi. Eta hori, bebai, ez, guk hemen biziga, baina irkabirla, tipo, jai bat angisa musulmana da, ez? Familia danak gurtu, eta alako gauzak, hori bebai, nik uzorun hemen asko... falta da olako gauzak. Batzutan sortzen dio hor salantzak, ez? Igual herri mailan eta batzutan elkartzeko bezdar espazio oso ondisa, mezkita asko oso txikixa dia, ez? Igual elkarrekin ospatzeko pabelloi publiko batero eskatu, ero umiak egun horretan eskolara ez joatia, horrek askotan zalantza asko ekartzen ditu, ez? Bai. Egia da, zorionez, zorionez, Zumarraga eta Urretxuk, leku, da futbol zelai bat bezala, eta egun horretan, utzi ziguten, elkartzeko, eta otoitz egiteko, eta gero, herri guztia zegoen gonbidatuta. Ez da, leku itxi bat,
jende asko pentsatzen, ez gara joango zizuena da, ez da, herriarena. Denona da, gu musulmanak gara, ospatzen dugu otoitz egiten, baina etorri alzara, eta gainera besoak irekita erantzungo dizue. Eta jende asko pozik, eta gero itxen dugu, olako bakoitzak etxetik eramaten du janari bat, edo pastak, edo pastelak, eta han bufet luze, amai luze bat jartzen dugu, eta ospatzen dugu. Eta, bueno, zorionez egisa da, espazioa usten digutela, hemen, Euskal Herrian, Zumarragan, eta aurretxun. Baina, karo, nik entzun duket, Estatu Espainiarrean, badaude herri batzuetan, eta, hori, arazo asko izaten ari diela, arazo handiak, bai, eta astu egiten zaie, herrialde demokratiko batean bizi gala, eta zure erlijioa askatasunez praktikatzea eskubide badala, bai? Eta bermatu behar da eskubide hori. Eta askotan, ez da egiten, eta baina hortarako ere, gu komunitate bezala, lan egin behar dugu, baina batera. Bai, musulmanak ere, badauzkagu gure elkarteak, badaukagu gure gauzak, denon artean, ahotsaltzatu eta eskatu, gu ere, mengo, hemen bizi gara, hemen kotizatzen dugu, hemen dauzkagu dena, gure bizitza, ez diogu inorri mina egiten horrekin, kontrakoa, balore politak elkar banatzen dira, baloreak, orduan, gu ere komunitate betera kritika bat jarriko dut hor, elkartu behar gara, baina ez bakarrik hitz egin, hortan, ez. Aldarrikatu, ez? Aldarrikatu eskubideak. Ofizialki, sinadurak jaso, gauzak egin, baina ofizialki. Bai, adibidez ehorsketa eriotza baten bueltan hemen Euskal Herrixan, ez dakite oin badagon kanposan, hori hierri... Euskal Herrixan ez dakit. Hierri musulman da. Ez dakit. Pamplonan igual edo... Baina oso gutxi, gehiengoak eramaten ditu bere herrira eta horrek dakar dirutza, kriston dirutza, protokoloak, paperak, merezi dugu ez da, ez persona gara hemen, gu ere ordaintzen dugu dena, denok bezala, orduan, azkenen merezi dugu duintasunez, ez da, enterratu gure familia. Eta gero hori, orain dela aste batzuk ospatu dugune Eidl-Kebir edo bildotzaren eguna, horrela ezagutzen dana, hor ere, arazo asko izan ditugu. Ze bildotzak daude, baina nola egin ritua, azkenen da, bildotza bat, hiltzen da, eta gero jaten da, eta bueno. Baina, karo, bildotza hori topatzeko, edo oso zaila, gainera legeak ez dizu usten, hiltzea baserri batean, adibidez, bai? Kriston dirutza da multa, eta gero kartzela zigorrak ere badaude, eta mugidak daude orduan, mugatuta gaude gure erlijioa praktikatzeko, eta ez gaude ezer, da bildotz bat, baina erregulatu behar da, espazio bat jarri, baina hortarako gu mugitu behar gara. Gu mugitu behar gara, komunitate bezala, eskatu behar duguna. Eta diziurrago jendeak ez duela eukiko arazorik ordaintzeko, ari dira ordaindu zituzten bildotzak igual 300 euro, bildot txikitsu bat. Eta aprobetxatzen dira ere, saltzaileek, badakite, jendea dagoela hor behar duela, ez da derrigorezkoa ere islamean, bildotzarena. Hau da, egitea edazuna ondo dago eta egin alduenak. Baina ez daukagu espaziorik, ez dago erregulatuta. Ez dakit nola ezan. Eta ematen duz, ari zarela itzen, ez dakit. Legez kanpoko zerbait. Bai, legez kanpoko zerbait, eta familiak dute iten. Ez dute iten, edo esten dute bildotza arategitik prest, eta listo. Eta beste herrialde batzutan, Estatu Batuetan, iraizpa bizidalaan, edo Ingalaterran ere familia daukegu, ja dira igual belaunaldi, 3., 4. belaunaldia ja, eta hor da erregulatuta dago espazio bat, non egun horretan bildotzak daude, veterinarioa pasat, hau da dana kontrol guztiekin, eta prest dago, eta jendea juten da lasai, disfrutatzen. Hori da normalak, ez? Hori da musulmanak jaia angizena. Eta da un dia, bai. Da
Navidad bezala, ez? Aran, ez, denak doia erretzera gauzak, jaiza prestatzen eta gauzak, baina gure parte musulmanak bildoza da gure hori, ez? Hori faltara, ez duz sentitzen jaizak hori, ez? Nik zenbat urte noia bildo, como bihotzaga, como, zera da? Bildozaga, Senegalen bialdu diruak, gure etxean han egiten dute. Baina guk hemen ez da sentitzen olako gauzak, ez? Nik asko bota zen falta olako gauzak. Olako gauzak, hori da, hori. Pena asko eman gau, hemen ez da bizi olako gauzak. Igual pixkanaka, oine gisa da, etorkinak igual biltzeko, antolatzeko, aldarrikatzeko, igual lehenengo falta dana igual da eskubide minimoa bermatuta aukitzea, jende asko bizi da ondiokan bat baldintzetan. Eta hori ez badago oso zaila da beste borroka baten sartzea, asko bastante daukeren eguneroku aurrera ateratzea gaitik. Orduan, berda non artean, pixkanaka ez, guztiontzako mundu justu baten alde itzen bada. Claro, porque gure ez Senegalekoa naiz, baina han gure esperientzia jai kristiano da danartzat, musulmanako jaixa bebai da kristianoa, eta ez dakizen zen da musulmanak o zen da kristiano, ez? Ze polita. Eta hori denetan oso polita da, Uste dut, poliki, goia zia gauzak lotu eta bai. Bueno, eta igual eskuntza mundura izatzen irakaslia naiz, eta urte batzuk zoiaz ez, ordezko bezala, baina ez hitzaile bezala, eta zela ikusten duzu Euskal Herriko eskolak, ez dakik Gipuzkoan, Araban, pixkatanetik zabizez. Batez ere Gipuzkoan eta Araban. Zela ikusten duzu irakaslegua, kulturanistasun honi aurrera itxeko? Beira, ikuste dut, badaudela utxune batzuk, hori, pixkat denborarekin poliki jongo gai erela denon artean betetzen, eta gero badaude oso politxak eitzen dira eskoletan, eta irakasleak, ezitzaileak, eta eskoletako langile guztiak oso implikatuta daude kultura aniztasunean, errespetuan, eta hori nabarmena da eskoletan. Gero gaiak adibidez, gaur jorratu, gelan, bostuteko gelan nago orain, eta askotan hitz egiten dugu, beste kulturetako ritualak, edo ospakizunetaz, edo eskolan hitz egiten da hortaz, ipuinak ere erabiltzen ditugu, azkenen pertsona desberdinak eta perfil desberdinekin, eta ez beti, biktimismo hortatik ez da, paternalismo hori da, baizik eta, beira, ipuin badago, emakume bada, zapiarekin, eta, zoriontzu, eta gauzak egiten, eta ez beti biktimismo hortatik ez da. Aberastasun. Hori da, aberastasun hortatik. Gainera umiak oso natural bizidabez, eta dana interesetik, eta oso natural. Ez que umiak azkenen dia paper txuri bat. Eta begiratu behar dugu helduena. Helduen rola eta helduen mezuak. Nola helarazten diren, eta sare sozialak ere, baita ere. Baina umiak dira, ez dute desberdintzen. Ez que 5 urteko gelan, ez que oso nabaria da zenik, eitzen dut lan ezitzaile moduan, 2 urtetik, 21 urtera arte, edo 20 urtera arte, abaniko hundixa dago adinu. Eta ikusten duzu nola 5 urtekin edo aurreskolan, denok dia lagunak. Ez dute ikusten azal kolore desberdina, edo ez dute zer nabaritzen, edo ez dute desberdintasunik itzen. Baina ja azten dia hunditzen, eta jazten dira. Sistema oso ondo dago prestauta arrasakeri hori garatzeko. Eta ezberdintasun horrek eta hainbat kolektibo, hainbat esparrutara mugatzeko. Bai. Eta horrek, gu ere heldu bezala, kontuan euki behar dugu, ze mezu bidaltzen diegun, gure semai nola hitz egiten dugu beraien aurrian, sare sozialetan eta ze mezu helarazten dien, eta hori kontrolatu. Zu ama bezala, seme alabak ezakita rasalizazio nabaria dauken, ala ez, eta hor zela bizizan duzu, beldurrak auki izan dituzula eskolara
orduan, ero beldur konkreturen bat, ero... Bai, beti dozkuzu beldur, ama bezala edo aixa bezala beti dozkuzu beldurrak. Eta beti saiatzen da, beraien konfiantza lantzen, eta beraiena, hori, maitatzen eta respetatzen eta besteena ere. Eta beti, nire etxeko mezua beti izan da, Asusara euskalduna eta marrokiarra. Naiz eta hemen jaiota, baina jakin, bi herrialdekoa zehala eta musulmana zara. Eta arrotasunez da aurrera. Importantia hori, txeti garatzia. Bai. Baina beldurrak bai, beti. Eta egongo da arrazakeria. Egongo da, biziko dituzte egoera itxusiak, baina erakutsi bar diegu egoera hoiei aurre egiten. Bai, hori da. Bai. Resilientzia hori ez, bai. Eta jakitza identifikatzen be, bai. Hori da. Eta gisa da, baina norbera beran amaitatuz, errezagoa dela, horri aurre itxia, ez. Hori da. Lan galanta etxetik. Zer nik uste dut, ondiokan ikastetxeetan, nestan lan politxakin, eta baina askotan gelditzen da, hori gauza gutxetan, ez, ipuin baten lanketa, eta beste, baina egunerokotasunean nik uste dut, batzutan oso arrotza dela ikasgelako egunerokotasun hori bestien realitate hori ume askontzat oso arrotza da, ez? Eta leku gutxi eskaintzen zaiela hori beste ahotsak, zango eguna ere bai eren ahotsa ez dago erdigunean, ez? Eta hori nik uste tindarra jakola, segero azkenen zailtasun asko, hori identitate zailtasun asko hor garatzen dira, ez? Eta horrek ulertu eta pixkate akonpainamendu hori. Eta askotan gauza sinpletan, ez? Baina hori ikusten dozu, ez? Izena ondo auskatzeko esfortzu horretan, ez? Egisa dela bai askotan, etxetik be, zailtasun horren kontziente izan dabe, ez dotzela igual beharrezko garantzia emate, baina eske hori nik uste dut ezinbestekoa dela, ez? Norbean identitate garapena zure izena ondo auskatzia, ez? Bai, duda gabe. Eta hori, komentatu da bezala azkenen utxuneak badaude ere, eta izenarekin lotuta, hori, azkenean umiak ere, 5 urtekin, ja, automatikoki, ez da, nola ditzen zara, eta 2 izen ematen dizkizu. Hau, marrokiarra, eta hau, hemengua. Hau da, izen berdina, 2 auskerakin. Eta askotan nik ezaten diet, baina zure izena nola da, etxean nola ditzen dizuen. Hori da zure izena, eta besteak moldatuko gara, ikasiko dugu. Eta irakasle asko beba izan diate, baina ez nekin hola sala bere izena. Claro, gertatzen da. Orduan, hori, bi aldetatik ere hori, begiratu behar da, eta gero eskoletan, azkenean irakasleak eta zitzaileak eta pertsona gara. Desberdinak, oso desberdinak. Eta topatu altzea irakasle batekin, respetu osoz aritzen dala, besteen religiokin eta besteen kulturakin, baina topatu altzea bebai batzuetan, eta topatunaz, irakasle batzuekin ez dutela errespetatzen. Eta mozorrotu egiten dute umorearekin. Ezta? Umorearekin, batez ere nerabezaroan, eta txikitan ere bai, baina txikitan umiak ez dira inbeste kontziente igual broma hoiekin. Edo ez dakit. Baina hunditzen direnian, bai, eta nik bizi izan dut, broma batekin kamuflauta, arrazakeria. Bai, jaurrean, eta edo erlijioarekin, erlijio gaiarekin hitzeiten hasten bada umeren bat, gazteren bat, ze tontakeri dira horiek. Karo, tontakeria zuretzat, baina respetatu horren fedea, respetatu. Karo, azkenen besteen aurrian, ez baduzu baloratzen bere religioa eta bere kultura eta gainera lagatzen duzu. Eta uzten duzu agerian besteen aurrian, nola espero duzu bestiak bera respetatzea? Zu ari zara hasten. Zu ari zara lehengo pausua ematen bestak jarraitzeko. Hau da, ez respetatzen eta bullyingarekin eta beste 1000 gauzekin lotu alda, baina kontuz, ze pertsona gara danak. Eta gero beste pertsona gehiengoa, ondo, baina badaude. Eta hori, eta Gasteizen adibidez, ni Gasteizen itxeitzet lan gehiengoa, eta Gasteizen ikusten da, nabaria da, nola daude eskolak banatuta. Daude atzerritarren eskolak, eta autoktonoen eskolak. Gainera, hola deitzen diete, herri askotan be bai, eta herri askotan bertan baita gertatzen da. Hori, separazio hori oso nabarmena da, eta horrekin, ezin da. Hau da, nola eskatzen dugu integrazioa edo inklusioa edo
banatzen baditugu ja txikitatik. Duda gabe. Bai? Eta horla gertatzen ari da. Uste, A ver, segi bai. Nik uste dute basun moduko pertsonak ez, perfil ezberdineko pertsona be irakasle, zitzaile, lan horretan sartzea ezinbestekoa dela, ez da horretorriko dela aldaketa, ez, basuen presentzia berak, ikaslientzako da kriston arnazgunia, ez, zuek ikustia hor bertan ikastetxeetan, babesa alde batetik, ulermena, eta gero be, espektatibak, ustea, ostra, nire zitzaile esan naiteke nagusitan, ez, hori... altxor bada, ikastetxeetan perfil desberdineko irakasleak egotea ezinbestekoa da, eta beharrezkoa. Bai, ze ondo, sartu zala be, mundu honetan. Pozik, oso pozik. Ze ondo. Bueno, nik, galdera gori da, zuke urte asko daraman hemen, ze consejo ez zu gente kanpotara etortzen hemen bizitza ez, emakumeak, porque hemen gare, baina ez dakizen noiz boltauko da gure egia. Hemen gare, Bai, hemen goa gara. Zake, karo, hori gara nik uzodut, ze consejo... Vale, orokorrean edo emakumei? Hori da. Bueno, en general. Jo, bani esango nuke etortzen dieneiz, eta gainera esaten diet, lehengo gauza euskara ikastia, hizkuntza. Hizkuntzak ate asko irekitzen ditu, eta komunikatzeko ere errastazuna, lan egiteko errastazuna, orduan ikastea. Euskararekin hasiko intzakeni. Epa askotan erderaz hasten dira zuzenean, zoritxarrez, eta Euskal Herrian egonda, bastakiz gaitxik, lehengo hizkuntza euskara izan beharko luke, eta euskara asko ikasiko lukete, baina bueno. Eta gero ere, behaik ere tortzea, ez dakit, irekita. Ez da? Batzutan egisa da, hainbeste beldurrak deuzkegula, ez da, kanpotik etortzen gea, ez digute onartuko, ez dakit zer, azkenen fantasma guzti horiek batzutan errealitate direla ere, baina itxi egiten gara pixkatxo bat. Eta gelitzen gara, pixkat gure komunitateko jendearekin, eta irekitzea ere, ez da? Hemengo jendearekin, pixkat irekitzea eta hizkuntza ikastia. Hori izango zen nire gomendioa. Eta Euskal Herritarrei? Eta Euskal Herritarrei, esango nieke, baitxa, aurre iritzi horiek hartu, kutxa batean, itxi, giltza bota. Eta jendea ezagutu, pertsona gara danak, eta pertsona ezagutu behar da. Oso banitza gara desberdinak, euskaldunak ere desberdinak dira, bata bestearekin, marrokiarrak ere, senegalarrak, dena gara desberdinak. Aurreritziak utzi, eta badakit askotan aurreritzoiek nahi gabe ateratzen diela, ezta? Baina saiatu autokontrol hori egiten, eta ez, saiatuko naz entzuten, ulertzen. Irakurri gauzak, eta sare sozialetan agertzen den guztia, edo telebistan agertzen den guztia ezin iztia. Zaik ez durrazko esaten dira. Segun nun, baina, bueno, eta horrek ez du laguntzen. Claro, porque, claro, guk kanpotik etorria, hemen gare, ikasten gauzak, eta... Arrefesten eke zer... Elkartruke hori, bai. Hemen bai ikasten gure... Hala da. Hola da gauzak, ez? Bai. Bestela ez dago hori, besti... Ez da arreza bizitzak hori. Ez. Eta baitxa egango nuke, igual hemen bizidan jendiak, edo hemengoa dan jendiak, no gara hemengoak, baina, bueno, bestearen errespetatzen badezu, erraxagoa da, ezta? Nik askotan esan dut, nik sentitzen dudanean nire kultura, botxilan daukadan kultura hori, edo atzetik nire sustraiak, nire religioa errespetatzen duena, edo sentitzen dudanean errespetatua dela, ni askoz gehiago irekitzen da, hemengo kulturara, hemengo hizkuntzara, hemengo, eta hori zoragarrixa da. Baina nabaritzen desu nien, dana dala arrazakeria, edo horri iritziak, edo dana, gu egiten dugun guztia gaizki daula, eta ez dala onartzen, itxe egiten zea gehiago, eta orduan esan duzu, nik ebe ez dedikasiko euskera. Nik ebe, azkenen gertatzen da, askotan, itxe egiten zeala, eta hemengoa ere ez duzu maitatzen, hemengoa ez duzu hartzen.
eta zara, ez dakit nola ezan, integrazio hitz ez gustatzen. Baina, bueno. Ba, esaiagoa da, egunerokotasun hori aurrera eramatia. Hori da. Bai, errespetua. Ba, oso ondo. Beti ondo eteri da, ez? Hizkuntza gehiago Ara da, bai. Senegaletik etorrenaz, eta lehen ez dakizen erreran, euskerak, eta... Karo, eta orain beira. Eta hor nago ikasten, ez, kalian bi hizkuntza disberdina, baina beti da... Aberaza, bai. Bai, noski, bai. Oso. Bueno, nik... Nire zemi alaba bai, hola konzeja hori eman dago, ez? Bi hizkuntza hori ikasten, eta ingeles, o... Bai. Azkenea beraztu egiten. Ituzte, hizkuntza gero eta gehiago, hobeto. Hori da. Bueno, Jalila, mila esker oso gustora egon gazurekin. Oso gustora egon oso azkar pasau da denbora, eta... Horrengo batera arte. Vale, mila esker. Eskerik asko.